2019ko urtarrilaren 17 eta 18an Baluarte Jauregiak Euskaltzaindiaren mendeurreneko 3. jardunaldi akademikoa hartu zuen. Hizkuntza gutxiagotuak jagon euskeraz bizi izenburupean, hizkuntza gutxiagotuak izan ziren protagonistak Iruñeko nazioarteko biltzar honetan. 100 urte bete dituen instituzio honek Euskaltzaindiak euskaraz zaindu eta gordetzeko egiten duen lanaren baitan 23. jagon jardunaldia izan da hau. 21 hizlari internazionalekin helburu nagusiak munduko akademia ezberdinekin sarea sendotzea eta kezkak edo ikuspegiak lantzea izan ziren. Ondorioak atera eta etorkizunera begira jarraitu beharreko bideak finkatzeko. Hizkuntza gutxiagotuak hizpide ditugu jardunaldi honetan, interesgarria da Kaileguaren eta Katalanaren Akademien ikuspegia ezagutzea. Aniztasunaren kudeaketa estatuan nola egiten den edo nola plantatzen den ezagutzeko. Horretarako bi pertsona gonbidatu ditugu eta biak ezin egokiagoak direnak onderako ekitaldi batean. Alde batetik, Enrique Montagudo daukagu eta bestetik Juan Oriente. Bioi ere arratsalde hon eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Enrique Montagudo Coruña jaio zen, 1982tik filologia gallegoko eta portugeseko irakaslea da Santiago de Compostela Unibertsitatean eta Gallegoaren Akademiako kidea 2010tik. Era berean, ikerlaria da Unibertsitate horretako hizkuntza gallegoaren institutuan eta baita Koimbrako linguistika orokorreko eta aplikatuko ikergunean ere. Momentu honetan, Kultura eta Hizkuntza Gallegoaren Kontseiluko Hizkuntza, Literatura eta Komunikazio Ataleko koordinatzailea da. Filologia, linguistika, soziolinguistika eta gallegoaren historia sozialari buruzko hainbat artikulu eta liburu idatzi ditu. Besteak beste, liburu bat aipatuko dut barik irakurria daukadan, ezta? Historia sozial de la lengua gallega 1989an argitaratu zuen. Eta bestetik, Joan Argente daukagu, bera Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko Linguistika Orokorreko katedraduna da, eta Institut de Estudis Catalaniseko Filologia Ataleko presidentea. Momentu honetan baita aniztasun linguistiko eta kulturaleko UNESCO katedrako koordinatzailea ere. Institut de Estudis Catalanisek bultzatutako hainbat ekimen eta hainbat ikerketetan parte hartu du. Eta besteak beste, aipagarria da, erakunde horrek katalanaren ahozko erabilera estandarrari buruz egin zuen proposamenaren arduraduna izan zela. Linguistikari eta soziolinguistikari eta baita olerkigintzari buruzko hainbat lan argitaratuta dauzka. Eta hemen ere bat aipatzekotan, liburu bat aipatzekotan, 1991an idatzi zuen debat sobre la normalización lingüística aipatuko nuke. Eskerrik asko, gure proposamena hartzen. Eta horrela, le doy la palabra a Ikertes. Eskerrik asko, muchas gracias. Euskaltzaindiaren ekimenez, Europako hizkuntza gutxituak edota gutxiagotuak jarduten duten, eta horien egoera nahiz gizarte, eta hizkuntza bilakaera ikertzen duten erakunde akademikoak edo akademiko batzuk, hain zuzen ere gurekin horien kide izan direla, elkarlanean aritzeko esparru hitzarmena lantzen ari dira aspaldi honetan. Xede helburuetan bat datu zenez, arestian esandako erakunde horiek harremanetan sakondu eta elkarlanean jardu nahi dute erakunde bakotxaren eremuko hizkuntza biziberritzen duten proiektuetan, bai eta esperientziak, ikerketa proiektuak, eta baterako argitalpenak trukatzen edo bibliografiko funtzak partekatzen ere. Hizkuntza Institutu eta Ikerketa Zentroaren sarea eratu nahi dute, Europako eremuaren barruan. Aldi berean, xede dugu, Europar Batasuneko erakundeek hizkuntza komunitateen ordezkaritza aitortzea. Europako kontinentea berezko duen hizkuntza aniztasunari buruzko jakintza eta horrekiko begirunea bultzatzea.